Aiztondoko denbora bankua da zerbitzuak trukatzeko sistema bat, eta denbora bankua denbora bankuan idea zabaltzeko eta trukean idea beha zabaltzeko sortu dituen truke azokak. Eta truke azokan azkenean objektuak trukatzen diala emateu bakarrika, baina adierazten nahi duna da azkenean objektuak zerbitzuengatik ere trukatu lehizkela. Ez balin baduzu ekartzen besteari gustatzen zaion zerbait, zerbitzu batengatik trukatu dezakezula, lagundu bidezaiokezu egun batean erosketak egitea, edo etxea pintatzea, edo bestearekin negoziazio batera heltzea. Mailak eta jartzen jungea, eta pixka kolokatzen, da gero hitzaldia hasi dut, orduan pixka hitzaldian zentratzen jungea, eta hemendikan aurrea jende pixka bildu eta trukeak egiten da hasea. Euskal mitologia ikusteko beste modu da, azkenean Euskal mitologia jazteko gehienetan pertsonaje konkreto batzuk bezala, pertsonaje bakoitza zer dan, eta baina gaur ikuspuntua gehiago izan da Mariren esanak nola bideratzen zuen gizartea antolatzeko modu batea edo azkenean Marik esate baldin batzugun bere kobazuloa aurrez aurre sartu bertzela eta aurrez aurre atea, azkenean gauzak aurrez aurre esateakin erlazioa dauka, edo ika hitzeiteko esaten baldin batzugun Marik behakin, esan nahi du berdintasun batean funtzionatu behar deula, ez da gure gainean dago jainko bat, baizik eta egunerokotasunean denak berdinean, asamblearekin funtzionatzera aiazten dugun siniskera bat edo.